Egunon jainkoak, ikusentzule maiteok, Paskoaldiko laugarren igande honetan hartzai ona dugu. Nola hurbildu Jesusengana evangelioaren bitartez ez bada. Gaur, apirilak 25, San Markosen jaia dugu. Haren evangelioaz arituko gara egibidean. Biblia adituak bat datoz esatean Markosen evangelioa zaharrena dela eta Mateoren eta Lukasen iturri garbia dela. Markosek ahozko eta idatzizko tradizioak bildu eta elkarren onduan jartzea baino handiagoko lana egin duela. Helburu zehatz bat agertzen du liburuak, Jesus jainkoaren semea dela adieraztea. Vatikano bigarrena kontzilio ostean, Markosen evangelioak berreskuratu du antzinan galdutako tokia. Ordura arte, Mateoren laburpentzata jotzen zen, eta haren kontakizunaren aria logikari gabea. Antzinako elizak, hala ere, aho batez ebazaten du evangelioa Markosena dela. 12etako bat ez izan arren, Markos hasierako ikasletako bat da inolaz ere. Apostoluen eginetan esaten da, Markosen amak bere etxean hartu zuela Jerusalengo kristau elkartea. Adibidez, Markos izeneko Juanen ama Mariaren etxera joan zen Pedro, lagun asko zegoenan bildu autoitzean. Edo beste paraje batetan, hasieran bere lehengusu Bernaberi eta Paulori lagundu zien berri ona zabaltzen. Apostolen eginetan, Juan Markos beraiekin hartu zuten, eta Salaminan jainkoaren mezua hotz egiten hasi ziren, Juan Markos ere eurekin zutela laguntzaile. Panfiliako Pergera iritsi ziren, eta han Juan Markosek alde egin zien, eta Jerusalenera itzuli zen. Bernabek berekin eraman nahi zuen Juan Markos ere, baina Paulok Panfilian kale egin zielako ez zuen ondi ikusten. Biziki azarretu ziren biak, eta nor bere aldetik joan zen. Bernabek Markos hartu zuen eta Ziprera atera zen itsasoz. Geroago Erroman agertuko da Markos Pedroren ondoan. Eta noiz eta nun idatzi du Markosek evangelio hau? Gehientzuenen utziz, Erroman, 70 urtean gutxi gora bera. Apostoluak orduko falta ziren. Markosek gerokoentzat gordena izan ditu ahozko tradizioaren bitartez jasoak zituen Jesusen hitzak eta egintzak. Markosen aurretik ere, dirudienez, bazegoen zerbait idatzia predikarien lagungarri. Baina Markosek egin du Jesusen oroimenen lehenengo bildua osoa, haren hitzak eta egintzak narrazio jarraituan emanez. Norentzat idatzi du Markosek? Erromako kristau elkartearentzat, gentil jatorriko kristauentzat. Neron enperadorearen jazarpenaren ondorioz, kristauek, isekak, irainak eta erasoa jasan zituzten Erroman, eta kemena galtzen hasia ziren. Eraso artean eta nekepean egonik, sinismena ilundu egin zitzaien. Nun ageriko bada, kinka horretan, Jesusen pizturaren argi pozgarria. Markosek argi ikusi du nundik datorren bere kristau elkartearen ilunaldia. Askok eta askok ez dute Jesus ondo ezagutzen. Mesias, haundi eta indartsu bezala irudikatzen zuten Jesus, eta hain zuzen ulertu haren jarraitzaileentzat atsekabeak ere izan zitezkela. Kristori buruzko krisialdi sakona izan zen. Egoera horretatik irten alizateko Markosek Jesus sakonago ezagutzera deitu ditu denak. Nor da Jesus? Hau da Markosen evangelioan argitzen dana. Argitu beharreko galdera zen. Kristau elkarte honen egoera argitzeko katekesi bezala eman ditu Markosek aurreko tradiziotik jasotako Jesusen hitzak eta egintzak. Jesusen gurutzearen argia gogoratzen die bereziki. Gurutzeri gabe
ez baitago Jesusen ikasle izaterik. Jesusen bizi ardatza Jainkoaren erreinua izan da. Jesusen hitzen eta egintzen bitartez, Jainkoak bere erreinua, bere salbamena ereindu munduan. Errege izaten hasia da. Behartzuek, pastertuek eta bekatariek badute geroztik itxaropen argia. Baina Jesus bere lanean ez da Mesias haundi eta indartsu bezala agertu. Mesias zerbitzari apal bezala baizik. Bere burua besten alde eman duen Mesias da. Jainkoaren semea da, baino gurutzean bakarrik agertuko da bete-betean. Jesusen ikasle izan nahi dutenek, egi bidean jarri eta haren urratzei jarraitu behar diete. Evangelioa sinismenaren ate irakilea da, jaunarekin topo egiteko. Guk badugu aukera evangelioa hausnartuz, Kristoren bidean aurrera egiteko. Jesusek garbi egin dio deia Eliza osoari. Zoazte mundu guztira eta hotz egin berri ona izaki guztiei. Beraz lagunok, eska dezagun fede sendo eta iraunkorra evangelioaren langileentzat. Markos, aitzakia ona izan da, evangelioaren ederra gogora ekartzeko. Lagunok, ondo izan eta hurrengo txandara arte, agur.